Spot irabazle batek izen behar ditun ezaugarria die, original izen behar da, erakargarria eta ondo eskondu behar du mezuan jasoten du, mezuan eroleloan esaten duguna, ez da, kirola modu osasuntxoan egitea oso ona dala. Osasunerako, ez da, eta gero, bete behar ditu ezaugarri tekniko gutxi batzuk, baina kontuen hartu beharrekoak, 20 eta 30 segundo arteko iraupena, eta gero originala izen behar dala, ez bakarri mezuan, baina baita ere erabiliko dituen musikan eta irudietan. Ideia freskok, berrik, gaztentzat erakargarrik izan daitezkeen lan hoiek aurkeztea nahi dugu eta gaztek aurkeztea nahi dugu. Euskerak ere espazio berri horiek behar ditulako besteak beste, ezta? Espazio berriak nun freskotasuna, divertigarritasuna eta gazteentzako erakargarritasuna lortuko duten espazio berriak. Horregatik bultzatu nahi dugu Euspot. Jarduera fisikoa goratu behar dugu onura asko eragiten dituela osasunaren gainean, baina ez bakarrik onura fisikoak, baizik eta onura mentalak eta sozialak ere bai. Horregatik uste dugu jarduera fisikoaren sustapena eta honen inguruan egin daitekeen sensibilizazio guztia ongi etorria dela eta oso importantea dela.